bueno, nik uste dut hor azken urtetan feminismoak eduki duela, nola baiteko loraldi handi bat, eta alde batetik, loraldi handi bat ekarri digu militatzeko, ekiteko eta gauzak bideratzeko modu jakin batzuk oso interesgarriak direnak eta arrakastatsuak izan direnak, eta gero ekarri digu baita ere tresna teoriko sorta handi bat. Orduan, euskalgintzak nire ustez hor badauka altxortegi handi bat behatzeko, tresna horiek baliatu ditzake, hizkuntza gutxitu bati, edo baten inguruan, sortzen diren botere harreman hoie guztiak aztertzeko, hoiei buelta nola eman ikusteko, ikasteko, eraldaketa prozesuak bideratzeko.